Kaixo, PowerPointek badauka pantalla grabatzeko aukera bat, eta PowerPoint dano daukagu irakasle.eusekin. Orduan, egingo duguna da bideotutorialak egiteko pantalla nola grabatzen den ikusi. Nik azala egin dut, eta orain grabatzeko ez diogu honi emango, baizik egingo duguna da, txertatu, insertar, eta hemen dago grabación de pantalla. Eta hemen agertzen zaigu grabatzeko menutxo hau. Nik pantalla osoa hartzeko eremua aukeratu dut. Orduan orain egingo dudana da prestatuko ditut ze nire navegatzailean zer erabili behar dudan, eta PowerPointeko azala ere. Joango naiz PowerPointera, emango diot diapositiben aurkezpena, utziko dut pixkatxo bat azala ikusteko, eta hasiko naiz grabatzen. Pixkatxo bat utzi ondoren azalarekin, escape emango diot, eta zuzenean joango naiz azaldu behar dudana azaltzera. Hemen navegatzen joan naiteke, eta azalpenak ematen. Bukatu ondoren, goran, kursorea gora eramaten badut, hemen daukat, amaitzeko botoia. Amaitzeko esango diot, eta PowerPointera joaten naiz, hemen agertzen zait ikusten duzue, irudi bat izango baliz bezala, baina ez da irudi bat. Ikurtxo honi ematen badiot, bideo bada. Erreproduzitzen ari da. Hemen hainbat aukera dauzkat, bideoa, itxura aldatzeko pixka bat, baina ez dauka aukera hondirik. Ezin da moztu adibidez, formak eta bai eman daitezke, forma ezberdinetan agertu daiteke, baina gure kasuan ez daukagu premiarik. Moztu ere egin daiteke, pentsatu nahi ditugula eskutatu goiko partea eta bekoa, eta amaitzen dugunean, emango diogu reprodukzion eta guardar multimedia. Gorde dugu, eta orain ikus genezake egin duguna. Grabatu dugun pantalla. Eta hau MP4an dago, eta hau drivera igo genezake, eta partekatu edonorekin. Besterik gabe, agur.